Eta badakit beste bilantziko bat. Tiene Bilbao un gran tesoro que adora y mima con gran pasión. Su club de fútbol de bella historia, lleno de gloria, 1000 veces campeón. Athletic Club de limpia tradición, ninguno más que tú lleva mejor razón. Del fútbol eres rey, te llaman el león. Y la afición del rey del fútbol español. Bai, ze, oraingoan asmatu dut eta, Haupa, Barakaldo, ze, sekulako istilua montatu dugu, Ze, hemendikan aurrera nire lagunak izango zalete, ezta? Bai, talde berekoak, peña berekoak, kuadrillakoak. Anai arrebak, Bai. Ahez, Ba, beste ekipo bat aukeratu beharko dut ordua, bai. Badakit, Real Madrid. Edo Atlético de Madrid. Edo badakit, begira. Alcorcón, oize, Alcorcón. Eta Atletic, Orconpón. Alcorcón, eta Atletic, Orconpón. Alcorcón, eta Atletic, Orconpón. Kaixo, Barakaldo! Egia esan behar didazu, Zuek norbaitekin ari zineten hitz egiten. Zunde zuereta, Bai. Norbait ari zineten hau betez deitzen, ez da? Gauza bat, dezagun garbia. Hemen protagonista bakarrak gugana, Irri protagonista nagusia! Eta txibidon laguntzaileak, Garbi dago? Beraz, debekatuta beste inon aldarrikatzea, Nola? Bai. Intxortako tximaluze gaiztua hemen izan dala? Bai. Barakaldon! Ausardia izan du horrek Gipuzkoaren erdi da etortzen? Favorez, Mirri, favorez. Gipuzkoa ez. Hau ez da Gipuzkoa, hau Bizkaia da. Ez aldara, adiskideak? Berriziok, behingoagatik, Gipuzkoan, zein Bizkaian, baita Sorian eta Guadalajaran ere, lelo bakarra eta berbera erabiliko diagu. Kakusai, kanpora! Hasi da, nahikoa da, Bada ordua ganorazko zerbait egiteko eta. Beraz,
datozela pronto Matixa eta Pepillo! Matixa eta Pepillo, presente! Bazen garaia. Tira, zapiak ekarri aldituzue? Bai, orduan, altxa zapiak, astera bijoa eta festa alaia, irriau! Mi, so, fa, mi, re, mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, so, fa, mi, re, mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. La trinculiculicun, la trinculata, patzicun astoak gustana falta. La trinculiculicun, la trinculata, patzicun astoak gustana falta. Larai, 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 larai. La trinculiculicun, la trinculata, patzicun astoak gustana falta. La trinculiculicun, la trinculata, patzicun astoak gustana falta. Asteburu amaituta eskolara buelta, Gure kalbarioak askenik ez duta, baina ezin egon bat beti ozpinduta. txein da gure leloa. Paristik natorren artista bat naiz ni, Paristik datorren artista bat aizi, ondo jotzen dut, baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Mi, so, fa, mi, re, mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, so, fa, mi, re, mi, so, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Lagunok, bilera baterako deialdia jaso dut. Seguru nago deialdi goi mailako bilera bat izango dela. Ziur nago. Hau patxirri,
ez didak sinistuko, baina neuk ere, hemen burutuko den bilera baterako deia jaso diat. Ere bai? Ah! Orduan ez da goi mailako bilera izango. Bilera arrunta baizik. Hei, Txiribiton, nire bilera darator. Aiz, orduan, obeduk etorritako bidetik bueltatzea. Ja, Txiribiton, ea aklaratzea izen, Bilerara geldituko aiz edo alde egingo du, kospa egingo du. Egia esan da, potoloek ere, bilerak egiteko eskubide potoloa daukate, Nazio Batuek hori aitortzen dute, beren konkordatoan. Aupa, kuadrilla! Kaixo. Bilera egingo duzuela jakin dugu? Bai, baina bilera pribatu, intimo, partikularra da, eta zuek ezaugete gonbidatuta. Baina, tira, bilera horretan idazkari bat beharko duzu, eta notak hartzeko. Eta bekaria bat ere beharko duzu, kafesneak eta txirrikolak ekartzeko, ez da? Orduan argi dago. Gu ere bilera hortan izango gara. Eta killo, Pepillo. Oraindik arebeta hodete. Barakaldoko umeixusiak, Atleti Club del fútbol español. De umeixusiak hodete, Barakaldo. Atleti Club. Aibala. Amabi apostoluak. Bizporreo gutxiago, Barrabás. Bilera garrantzitsu baten sai gaudeketa. Alaxe da. Ni izan naiz lehen da bizi fitxatu dutena. Bigarrena, Mirri, Matixa bekaria izango da, Pepitxo idazkaria, eta Txiribitonek bulto pixka bat egingo du. Txiribitonek bulto handia egingo dike, baina tira, garbitxagok zimaluze, sobran ago. Hori da. Gezurra! Bilera neuk konbokatu dut eta ikusi laik labau, Ikantolatu duk, eta zertarako? Begira, Txirri, aspalditik ezagutzen dugu elkar eta hau ospatu egin behar dela okurritu zait. Bai. Alaxe da, ospatu egin behar dela. Hala, azterila, katxondeoa, gora Miranda eta biba parranda! Andre Badalen, lauden derdi bat, odillo, Aitzak, akusain, era beira, jaia bat ez da improvisatzen, Hori. Festa bat behar bezala antolatzeko, lehendabizi gonbidapenak, banatu behar dira. Begira, prestuak, gonbite prestuak ekarri, eta ondoren festa potentea antolatuko dugu. Riau eta Crash. Pelas, uste txarrekoa ez bai festa antolatzen, Idaiek zaukak, ez bai hartu hemen ez dagoela fundamentuzko jaia antolatzerik. Baina zer ba?
Suba. Baldago jezarlekurik. Hori da. Baldago aulkirik. Dago. Ba, festa batean beharrezko baitira aulkiak, dantza egin eta gero, gorputzan ekatu, eta atxeden hartu beharra dago. Eski, beraz, atxedenik gabe, festarik ezta? Orduan, akabo fandangoa. Baina, Mirri, orduan, aulkiak ekarri beharko ditut? Exactamente. Aulkiak ekarri, eta gero sekulako juerga antolatuko diegu. Iomie! ¡Mambo! Mambo eta mamba. Alto. Aurrenik, aulkiak probatzen behar ditzegu, erosoak diren edo ez ikusteko. Primeran, Mirri. Ja. Baina... Esto. Ba, erosoak bai. Baina erosoegiak. Bai. Siesta egiteko kategorian. Baina festa eta parranda egiteko desastre! Akabo hau kesikira bai. Joder, Potololo, hain globoa behar dituzu? Noski, festa giroa, Bueno, ekarri eta gero festarekin jarraituko dugu, aratzer. Joder, hain Potoloan, globoa behar dituzula. Poliki hartu, hori da. Porque me sienta muy mal, yo no como pastillas. Opa! Se puxika politak, Se puxika borobil, ira! Jolastuko gara pixka bat, bai. Horrela, goma izan da egiten, ni pentsa. Ni pentsar. Ez. Aitzutxi baluze, hemen serpentina poto batzuk falta dira. Serpentinak, hori segera giroa. Serpentinak zertarako, Festa giroa. Ganorazko festa egiteko, Bai. festa katxondoa egiteko! Serpentina potoak, eta gero ja! Ikatzen hasitan hau! Bueno, hemen dituzue, serpentina poto madarikatuak, eta orain zer, zer? Orain zer?
Zorionak! Haze katxondeo hau, orain postrea besterik etzen faltan. Postea. Postrea, tarta hundia. Tarta Hori hundia. Bai. Txokolatezko tarta goxo-goxoa. Berretxiko saltxarekin. Bena! Eta, txirrikola krema bete. Ara! Tarta, erraldo ja, txibitono oso gozoa. Bai, eta txokolatezko inda jarri dio erdian. Txokolate solinda hori kakamoko ordua da! Polita, la munda. Ai, no zorkitza ditu ardiak ez dut dituzte. Orain aurpegia garbitu beharko duzu, zikin oso, ala! Zaten gutxara, kabuzai, gutxara! Ai, Ergi txiritan, ergi. Aizkideak benetan ondo pasa dugu, baina kakurzainen festa txapuza galanta izan da, Gu aldiz, profesionalak gara festak antolatzen, Profesionalak, baita Amona Martxelonen baratzan ere! Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean. Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean. Txorten pipita dun luzea, berdeska edo gorria, Mini edo minik gabea, nola du honek izena. horixe bai, horixe bai, horixe bai. Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere artean berdeetan berdea, osto txupatxa datxua. Pintxalanetan amandrea, nola du honek izena. Horixe bai, horixe bai, horixe bai. Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere artean gaixoa ez du berkulua, zuri hori more lorea. Sustrai potolo mamitxua, nola du honek izena. Horixe bai, horixe bai, horixe bai. Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere artean txuri berdeen taldekoa, buruz berako tantaia. Zineta luxea lepoa, nola du honek izena. Horixe bai, horixe bai, horixe bai. Amona Martxelonen baratzan, barazkitxoen peskizan, jolasten gara asmakillotan, baina zubere tartean geruzako satuta jantzi, burua osatzeraino. Negarera giten nagusi, nola du honek izena. Horixe bai, horixe bai, horixe bai. Amona Martxelonen baratzan,
Barazkitxoen peskisan jolasten gara asmakillotan, baina zu ere tartean amona martxelonen baratzan. Barazkitxoen peskisan jolasten gara asmakillotan, baina zu ere tartean. Entzun, txotxolo kuadrilla, Zue badakizuen orden nire Andre Gaia, Eta nola dauka izena nire Andre Gaiak? Bai jauna, kakusina, aintzatarra eta aintzikina. Ez dauka bat ere estilorik. Horregatik maite dut hainbeste. Zuek ere maite dut zuek kakusina, ez da? Banik, bai! Hombre, eta opari bat egingo diot. Badakit, poesia bat idatziko diot. Ai, kristorik ezakit idazten. Argi dago, tontolapiko ilustratu baten laguntza behar dut. Argi dago. Kontxo, tontolapikoen txapelduna. Kontratatuta zaude. Ni kontratatuta? Zertarako? Nire Andre Gaiari poesia bat idazteko. Esan beharra dago, pertsona egokia aukeratu duzu. Ni poeta fina eta talentosoa nauk. Oso ondo. Hasi idazten zure kuaderno ziztrin horretan. Bai, baina horretarako zure Andre Gaiaren datu batzuk beharko ditut. Adibidez, nolakoa da bere hile adatsa? Hile adatsa, zikina eta narratxa. Eta nolakoak ditu begiak? Begiak, okerrak eta gorriak. Eta zer iradokitzen du bere ahotsak? Bere ahotsak. Ari. Intxortako gorotza. Oraintxe entzun dut bere korroskara gozoa. Aizu, eta Izak, eta atrebentzia ez bada, berak korroskada goxoa botatzen duenean, zer erantzuten diok? Hauxe. Ale. Nahikoa dut. Poesia polit bat egingo diot kakusina ire Andre Gaiari. Aupa, txerri! Aupa, txerri, artista! Dira, badakit ze pentsatuko duzuen, zikin oso tximaluze honek ez duela hau merezi. Baina, ni maitasunak unkitu egiten hau. Beti izan da, maitasuna nire iturri, nire inspirazioaren iturri. Idatzi egingo dut. Eta txak, kitxo. Bukatu dut poesia. Jaun Andreak, Bizkaitar prestuak, entzun nahi alduzue unibertsoko literaturaren azken bitxikeria. Irakurri egingo dizuet bada. Honela dio.
Aizue, euriari aldu. Zer da orduan, txingorra, kaskabarra? Nola? Zer diozue, ile kiskur txikita jo bat abilera hemen, esiaren atzean, eta pinpon pala bat daukala. Mirri! Kontxo, txibizpio, arratsaldeon. Atorrona berehala, berehala! Zapaburua! Nire literatur saioa zapuztu egin du. Jopaina txiri normala, ire poemak itxusi mortalak dituk eta. Zigortuta hago, Mirri, zigortuta oa horreltzera, eta eseri txintxo, entzun! Aski da. Publiko prestiatua, bizkaitar prestuak, literatur saioaren bigarren atala hasiko dut. Horrela xedi... Mirri! Berriro ere de abrukariten asiala, aiz! Quieto! Ni hemen deixen auke, txintxo. Esaldagia, ez zutala esadeginik, Zer gertatu da orduan? Berriz ere euria? Kaskabarra? Zer? Txiribiton! Atorrona! Zigortuta! Bai! Nahikoa da, Mirri eta Txiribiton. Poesia. Hirugarren eta azken ekitaldia. Baina... Pepillo eta Matixa ona! Bukatu da literatur ekitaldia. Iope! Aupa, txorompio, listo dago nire olerkia, Bai. Eta kakusina zure ire Andregaiari asko gustatuko zaio. Irakurri. Bai, honela dio. Zeru aldean izarra, errekaldean lizarra. Kakusinatxo ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Zeru aldea lizarra. Bai. Txirri, Zer? agian musika pixka batekin hobeto geldeituko litzateke. Hau ideia, zen nolako ideia zoragarria. Bai. Bai, begira Txirri, Bai. Zuk entzun, Bai. Entzun. Zeru aldean izarra, errekaldean lizarra. Kakusinatxo ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Da,
bati Mamina, benetan eguzan mina, goiko zeruan, orde bezala, luzaron eure alima. Zoragarria! Zoragarria, bai, txirri, zoragarria. Ea, belaunikatu, mesedez. Belaunik... Bai, mesedez. Sarituko nahi nao, hori ziur dago, sari bat emango dit. Oso ondo, txirri, eta orain, zabaldu ondo besoak. Sari handia! Baina, zer da hau? Plagioa egin duzu, txirri. Olerkia goitik bera kopiatu duzu eta horretarako ez dut inor behar. Neu bakarrik egin dezak. Zeru aldean izarra, errekaldean lizarra. Txirri, gezurra. Ai, oize, txirrizpio, merezia pasatu egin naizelako, Operaz, plagio erabatekoa egin duk, eta gainera oso bestia ezagun batena, tontolapiko, Eskerrak guk baditzugun abesti jatorrizko original eta geureak, Esate baterako, gorputzaren abestia. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Zertan gara berdinak, Zertan diferente, zertan gara berdinak, zertan diferente. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neskak eta mutilak beltz izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero, guztiak urduri. urduri, gorputza dugu kapi, eta motore fin, pozik bizi gaitezen, daukagunarekin. Desberdin, gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neska mutilen arteko aurkikuntza. Begira, kokoteraino nago, zuekin, pailazoekin eta pailazoen abesti txatxuekin. Ea, nork lagunduko dit txirrinbirri eta txirbitol pikutara bidaltzen, Nork lagunduko dit? Ea, nork lagunduko dit? Zu, gaizorpegia daukazu, zu lagunduko didazu, ez da, bai. Ez? Ja, zu! Bai, espabilatu eta etorri nerekin, paiazoak matxakatuko ditugu. Ez? Katxiz? Eta zu? Bai, zu nere botila izan. Ez!
Gero bai, nire botinieroa izango zara, bai, eta sekulako paliza emango diegu. Ez du inor nahi, Ez du inor nahi! Iso! Badakit nork lagunduko didan, bai. Kotxina eta marrana, aurrera, sorgina marxiana. ¡Dator marxiana! ¡Barra mordeniscuste! ¡Hasta mi cuadrilla! ¡Marxiana! ¡Maracaldona de Zórriga! Aupa, aspaldiko! ¡Kaixo! ¡Tontola picó! Begira, sorginkeria antologikoa egin behar duzu paiazoak trituratzeko. Ale, hop! Nire azken asmazioa erakutsiko dizut. Zatoz! Voila! Paiazoak harrapatzeko kaiola! Eta zertarako behar dut nik paiazoak errapatzeko gaiola. Paiazoak harrapatzeko txotxolo. Ostras, ze guai! Eta nola harrapatuko ditut? Oso erraza da. Zatoz! Bai. Zorte hon, kakusai! Fundamentuzko zerbait egiten duen. Agur, marxianita. Polita, ez da? Kuriosoa, zertarako da? Elkarrekin jolasteko, Ni harrapakaria izango naiz eta zu harrapakina. Eta? Eta zer gertatuko da orduan? Begira, zu kaiolan sartuko zara eta nik atea itxiko dut. Toma, jolasa, Tomasa. Orduan ni entzerratuta geldituko naiz, ez da? Hori da, Txirri, entzerratuta betiago bazen garaia. Ze polita. Ba eginak demostrazio praktiko bat, kakusai. Txupau! Beira, Txirri. Atea ireki. Ireki? Topa! Harrapakina kaiolan sartu. Atea itxi. Eta giltzari bueltak eman. Giltzari bueltak eman. Hola, txe. Klabau, Txirri, klabau. Eta orain elkarrekin jolastuko gara. Tururu, kakusai. Beste baterako utziko diagu, Marxiana! Marxianita, zerbait gaizki atera da. Nire agindua pauso jarraitu aldituzu? Bai, Marxianita, baina Txirri liante horrek entredatu egin hau. Isildu zaitez, Kalamidadea. Tira. Eskerrak. Gogoratu, kakusai. Zu harrapakari zorrotza zara. Bai.
Eta payasoak kaiola barruan sartu behar dituzu, kontxo! Bai, segi lasai, Marcianita, segi lasai. Enaute berriro engainatuko eta. Lasai, ez dakit ba, ez no oso lasai ez. Kakusai. Operaz! Barakaldoko azken eskultura tremendista! Bai. Jolas mitikoa egiteko balio du, Mirri. Estupendamente! Bai, begira. Zu harrapakina izango zara eta ni harrapakaria. Edo alderantziz, ni harrapakaria eta hi harrapakina. Tururu eta tururu. Sosketa demokratikoa. Komprome? Isabela, Manuela, Catalina, Tente, Bulente, Tipi-Tipiton, Martin Chapaton, Cascabel trompeta, Laukiliko! Kakusai, harrapakina. Barrura. Mirri, jope, baina. Barrura. Ez dut ondo ulertu, Bi, eta hiru. Plispla. Iopi! Marcianita! Beharko te du... Baina, kakusai. Baina. Oien, Akats teknikoa izan da, Marcianita. Kats teknikoa. Eskerrak kopia atera dudan. Ara. Kats teknikoa. Ez da berriro gertatuko, Ez da berriro gertatuko? Ez. Hala espero dut bestela. Nien ez berriro etorriko, Hemendik aurrera burua erabili beharko dut, bai, burua! Tatxan! Bai, ikusiko duzue, zeinen ondoz. Hace estrategia. ¡Qué arte, Kakusain Malaparte! Bai, marchando! Txirrikola pixka bat, oiazkoa, ez tarritin pasatzeko. Ea, txirrikola pixka bat. Txirrikola. Txirrikola pixka bat, estaria. Baina... Bueno, bai, potolon, atea irekiko dizut, txirrikola edateko, bai. Ja, bai, hori. Okondo. Dei bat egin nahi duzu. Bueno, baina abokatuari, Abokatuari dei egin.
Mira. Mira. Ahí va. Nire telefonoa. Hemen dago. Mira. Bai, nor da? Bai, txiribito, telmo duze. Tripa ondo bete duzu, Oso ondo, postera. Bueno, txiribiton, moztu egin behar dute. Bidaia luzea egin behar dute, Bai, agur. Jo. Ipurtzulos ondo maten, hauntzen bixarrak xaltzan, abestu zen atzazkala, ogien bitartean, elefanteen izterra, mantekila pixkatekin, eta xaguen bustan korapiloa eginda. Ipurtzulos con tomate, hauntzen bixarrak saltzan, abestu zen atzazkala, ogien bitartean, elefanteen izterra, mantekila pixkatekin, eta xaguen bustan korapiloa eginda. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe,